arazko kriterioma getari eta zarautz arteko kostan egitea eta 48 kilometro gazta. Makero eta jende gehiago etortzean karrera da, azkenen kriterium internazional bat da. Baina, bueno, Euskadiko eta Gipuzkoako txapelketak egiteko aprobetsatzen da baita. Eta aurten baita jende nibel duen jendea etorria eta nire baita ez naiz gezki ikusi karrera hontan. Karrera hau aprobetsatu dut, azkenen datorren asteko Berlineko maratoiai begira zemuz nahon ikusteko eta espero dut aurten karrera hortan behintze denbora on batekin bukatzea. Ba, aurtengo Espainiako txapelketa uste baino hobeto kontitzaian. Kronon laugarren eta rutan hirugarren egin nuen. Eta ondo ikusten naiz, temporada honi jarraipena emateko.